Eusko Jaurlaritzaren ordezkaritza Japonian egiten ari den bidaia ofizialean gaur Iñigo Urkullu lehendakaria eta Arantxa Tapia ekonomiaren garapenerako sailburua batez ere energia alorrekoak diren 30 enpresatako ordezkariekin bildu dira. Harremanak lankidetza estutzeko asmoz. Aier Tarieta Arauna Beña berri emaile bereziak ditu xetasunak. Business Leader Summit industria alorreko goi-bileran eta Euskadi eta Japoniako 100 gora enpresatako ordezkariaren aurrean Iñigo Urkullu lehendakariak esan du Euskadi tamainan txikia baina anbizioan oso handia den herria dela. Industria bere denean txertaturik daramala eta bazkide serioa dela. Langilea fidagarria hitzeko jendez osatutako herria. Japoniarekin liuratuta doala aitortu du lehendakariak eta gaineratu du. Espero duela gaurko topaketa honek Japonian Euskadirenganako interesa pizteko balio izango duela. Hau da enpresa alorreko goi-bileraren talde argazkia Tokion, batzarraren atarikoa. Jardunaldian Euskadiko 30 bat industria eta zentro teknologiko daude Jaurlaritzarekin batera Japoniako merkatura begira. Bazkide serio eta fidagarria aurkituko duzue hemen. Bere hitza betetzen duena. Buscando adaptarnos a las nuevas tendencias. Erakundeekin batera, Iberdrola, Petronor eta Mondragon korporazioa izan dira aurkezpenean, Euskal Industriaren argazkia egiten. Uneotan aukera gehienak offshore eolikoan ikusten dituzte. Itsasoko eolikan, orain hasten hasi dira proiektu piloto edo demostrazioak eta saiatzen sistemak haien itsasotan. Eta horrexaretik uste dugu, gaudela denboran ondo kokatuta orain hasteko kolaborazioak. Erreka Bergarako enpresa esaterako akordioak izteko puntuan dago. Eolikoetarako torloju adimendunak egiten dituzte. Tornio sensorikoen aldetik oindio nahiko atzeratuta dare, egisa esan ezagutu bezeben itzen isa eta ikusten da bedala, badala teknologia bat aurrezteko kostiak, loturako betzeko. Japoniatik Yoshida Nobuhiro industria ministro ordeak esan du, bertako enpresek gero eta interes handiagoa dutela Euskal Herrikoetan.